Sara Agesen energiaren estatu idazkariak eta Raúl Blanco industriako idazkari nagusiak, Denis Itxaso Espainiako gobernuak Euskadin duen ordezkariarekin batera, Petronor bizitatu dute, findegia hidrogenoaren ekonomiaren eta ekonomia zirkularraren arloan garatzen ari den proiektuak eta etorkizuneko planak bertatik bertara ezagutzeko helburuz. Emiliano López Atxurra, konpainiako presidenteak eta Pepe Luke kontseilari delegatuak, Petronorrek deskarbonizazioarekin duen konpromiso sendoa ezagutzera eman diete. Baita 2050ean zero isurpen garbiko enpresa izateko eta Europan finketa sektorearen eraldaketan liderra izateko nahia azaldu ere, 3 bektoretan oinarritutako findegi iraunkorra lortzeko. Energia eraginkortasuna eta digitalizazioa, hidrogenoa eta erregai sintetikoak eta ekonomia zirkularra.